argian aurkitu ditut, ba beste toki batzuetan aurkitzen ez diren informazioak edo gaiak edo ez dakit. Beti izan da zerbait, alternatibo eta aldi berean oso zentrala. Euskal Herria mailako zerbait delako, oso ikuspegi berezia edo ez dakit, mainstreaming edo ez dakit, alako zerbait ez den zerbait, baina aldi berean oso garaikidea den bat delako, ez dakit, gauza, oso gauza interesgarriak eskaintzen dituelako, badauka humorea, badauzka, bueno, kulturaren ikuspegi, kulturaren inguruko ikuspegi eta gauza asko interesgarriak, gizarte ikuspegitik ere oso interesgarria ikusten dut, ez dakit, politikan ere, ez dakit, gustatzen zait, askotarikotasun hori, eta, bueno, nik uste dut, oso, pidion egiteko, fijo.